Bueno, lehendik, lehendik eta baita eskerrak emateko. Alde batetik, aldundiari, baita ere, ekimen honetan bere laguntza ematen eskaintzen digulako, eta hori guretzako importantea delako, BBK-ari, eta kasu honetan ere, Iñaki Lorrak azalduko duen moduan, Belgiko enbaxadoreari ere, bere laguntza ere, importantea izan delako, aurtengo edizioarentzako. Nik azpimarratu nahiko nukena, alde batetik, 10. edizioaren aurrean gaudela, eta hori ez da gutxi, ja, nik uste dut ekimen guztiz finkatua edo konsolidatua baten aurrean gaudela, eta krisialdi garai hauetan ez da gutxi hau ezatea ezta. Eta ez bakarrik konsolidatua, nik esango nuke bihurtu gaituela ketxori bai Euskal Herri mailan eta bai Estatu mailan referente garbia komikaren mundu honetan. Nik ez beti esaten dut ketxoren komik saloia nolabait dela ketxo arterekin ketxok zormenaren alde edo imaginazioen alde edo kolorrearen alde edo transgresioaren alde egiten duen aposturik sendoena urtero, eta aurten ere horrela izango da. Urteko urtean 20.000 pertsona aurkitu ziren getxora, nik uste dut gaur aurkeztuko den programa ikusita seguro ailegatuko garela edo gehiago hurbilduko direla getxora binetaren mundu honekin gozatzeko. Eta gure aletik gure konpromiso aurrera joateko hurrengo urteetan ere noski.